Hurrengo egunean, egunkari hartu eta tristura sentitu nuen. Zenbakiak bakarrik aipatzen zituzten. Hilabetetako prozesua, bidean ezagututako jendea, egindako harremanak. Ehuneko soil batean laburtuta. Ia balorazio guztiak horretara mugatzen ziren. Ia asko edo gutxiotezan 24%. Eta ordutik, ez da berdina gure herrian. Lehen, elkarri begiratzeko gai ez ginenak, Orain elkarri esku emateko prest gaude. Erabakitzea aldarrikapen soil bat zela uste genuen. Baina orain nola gauzatzen den ikasi dugu. guk geuk egin dugu, elkarrekin. Helburua, helmuga zelakoan geunden. Baina bideak egin gaitu. Bidean egin gara. Eta horrengoei bidea ireki dutzagu. Galdeketa egunera iritsi arteko. Urduritasunak, kezkak eta esfortzuak Bere fruituak eman ditu. Atzera begiratu eta nik argi daukat. Galdeketak merezi izan dau. Horregatik, Maiatzaren 6an guk ere hitz hartuko dugu. Galdeketak mereziko duelako. galdetzeak merezi duelako. Etorkizuna gure esku dagoelako.